Bai, bueno, azkenengo hilabete honetan Euskal Herrian euskara zetik, guk Eskola Euskalduna lemapean kanpaina jarri dugu martxan, eta pixka bat erantzuteko hezkuntza munduan euskarari eta euskalduntzeari azken aldian egiten ari zaizkien erasoak, bai Frantziar estatutik eta baita ere Espainiar estatutik, oso ezagunak egin dira Wert ministroaren hitzak ikasleak espainolizatu nahi dituztela esanez. Eta pixkat horren aurrean ere, guk izaten dugu ezin dugula baliatu bai Frantziar estatutik eta baita Espainiatik ere datozten eraso hauek gaur egun martxan daukagun ereduen sistema hau defendatzeko, baizik eta ereduen sistema honek argi eta garbi porrot egin duela adierazten dugu, eta horren aurrean guk badugu gure alternatiba, Euskalgintzak bere garaian adostu zuen Euskaldun eleanitzak sortzeko dokumentua. Guk horrekin bat egiten dugu eta esaten duguna da Euskaldun eleanitza sortuko dituen hezkuntza sistema bat behar dugula, eskola euskaldun bat behar dugula, eta nolabait gaur egungo ereduen sistema hau gainditu behar dugula, euskalduntzea bermatuko duen sistema propio baten alde, ezta. México,